Loli, zer gauza polita, Bat egin dut zuretzat. Benetan? Hombre, a ver. Ahora bizi ze guapa? Ja. Ze urduri. Ze guapa. Oso ona, Maialen. Txaloiako publikoak. Eta hau Xabierrentzat, begira. Hau Hala, Xabierrentzat. Xabi, Horte jarri. ze polita. Apa, oso ondo, Loli, eskerrik asko. Niretzat. Apa, oso ondo, Erki. Ze polita. Oso ondo. Bai? Bueno, beraz, Baina lanian zeritu. Lorea apaingarriak, hori da gaurko gaia, ezta? Ez duzu bukatu? Ez, zuen laguntza behar dut orain. Bai. Bueno, hemen baditugu izki batzuk, besterik gabe, eta egin behar dituguna da, bueno, pixkat falta zaio, goroldillo hau falta zaio, orduan. Nola egiten da? Begira, goroldillo pixka bat hartu, Bai. utxune hauetan sartu, eta alambre batekin, olako horkila txiki bat egin. Baina zer da esku artean sartu. duzun hau, Loli? Zer da hau? Hau da goroldillo bat. Goroldillo bat tratatua dago, eta bueno, olako lanak egiteko Eta hau da K bat orduan, ez da? Hori da K bat, bai. Bai. Zer idatzi nahi ote du Lolik, Guazen Zer idatzi pentsatzera. nahi ote du Lolik? Ika, izan daiteke. Ika izan liteke, bai, bai. Bai. Bai, Bizipozakarik ez dauka, ez? Bizipozak. Izan liteke, baita ere. Bai. Baina, bueno, guazen egitera eta laizter azalduko dugu. Zer ari garen egiten. Eta, bai, Loli, lore apaingarri hauek azkarrago galtzeko arriskua dute? Edo ze zainketa behar dute? Ez, adibidez, goroldillo hau da, bueno, horrela prestatua dago lana egiteko, hau galtzen da busti egiten bada. Espaldin bada bustitzen, urtiak irauten dute. Benetan? Bai, eta kasu hontan badiaremak eta Xabi Solapero eta horrela, egin ditugu lore freskua da, baina lehortzen den lore freskua. Ados? Orduan kolorerik ez da galdutzen, eta loriare ez da egoten aldire horrela, berdin, ez, baldin badire bustitzen, hilabete. Denbora asko iraun dezakete. Hori da. Eta hau ze urte sasoitan erabiltzen duzu, hau balin badago urte sasoirik, edo behar bada festa berezietarako, eta horrela erabiliko duzu. Bai, segun zelenetako, adibidez, guk goroldillo hau izaten da tono gehiagotan, berde ilunagoak, argiagoak, kolorekoak. Horiek guk adibidez dendan gabonetan eta holako garaietan, segun ze lan egiteko asko erabiltzen dugu. Ezkontzetan baita ere asko erabiltzen da, denda txukuntzeko, segun zer nahi dugun egin baita ere, bueno, eskaerak era izaten dire, jendiak igual, anizebekit. Hanen urte betetzea dela, bai, ginazu hane bat. Hane irazabal, ez horrez dago karik, Ez dago karik. Ez, kasuntan ez, baina Kazetaria. Orduan zer idatzi nahi duzu, Loli? Bueno, azalduko dugu, gure sekretua. Bai. Venga, ba, a ber, gustatzen zaizuen, txon pixkat. Segundo bat favorez. Prestauta dukazu. Hau da bandeja. Guazen osatzera. Hemen txon, bai, horrela. Bai, guazen osatzera. A ber, zei herriko dugu onduan. Bai. Zuek Ibat alian, Ibat, Bai. beste B bat. Jendeari orokorrean asko gustatzen zaizkio loreak, Loli? Bai, egia, bueno. Ondi dago aizu. Usaina hartzen diogu, ez da, Maialen? Bai? Hartzen diogu usaina, Ze falta da hemen? Ez dizute bango. Bueno, azkalo. Maialen, baina A ber. Biba. Ara, Maialen, ara. Ze, biba zu Maia? Jarri behar duzu? Hori. Biba zue. Biba masa igual, baina. Biba zuek. Biba zuek. Biba zuek. Ze polita, Loli. Bai, begira, erakutsiko dugu. Zer langile fina den gure Loli, konturatzen zarete? Begira, ze polita. Ze polita, Bai? Txalo, joko dugu. Bai. Erakutsi gingo dugu, erdi gabe, Bai? Ondo, ze iruditu zaizue publiko? Ondo, gustatu zaizue? Polita. Bai. Oso polita. Ikusteak, ze polita. Oso polita. Asko gustatu zaigu, Loli. Bai, bueno, hori. Ikusteko goroldillo pixka batekin ere, zegoz politxak egiten aldiren. Eta, Loli, orain uda denez eta oporretara joango garen ez zu ere, bai? Nire bai. Ziurrenik, loreak nola zaindu behar ditugu? Aurrekoan egin gendun ureztatze sistemak faltarik gabe, txeko landariak bai kanpokuak bai barrengoak, eta, bueno, albaldin badugu argitasun pixka bat etxe barrengo landaria izartzia. Auzokoari izan bertzaio. Auzokoari lorea edo batzutan etxe barrengo landariak ere terraza goxo bat edo, segun euskiek nola jotzen dion, atera egin behar dira. Argitasun pixka bat baldin badute, eta ureztatze sistema hori baldin badute, oporretik bueltan etortzen garenean, gure landariak bixi-bixi egungo dire. Ondo. Ze, Xabi? Gustatzen? Korrotx, nola gazu, lagun berria,
Ode bertsio librea, ez? Ondo, ez? Bai, oso Lagun guapo berria, ikusten. prestatzen ari da. Eta zuek atzekoek ze iritu zaizue, hemen ikusten duzu, Lolik egindako lana, biraze polita. Oso polita. Bizipozarekin ere egin daiteke beste bate. Baita ere, baita ere, bai. Ederra, ze ondo. Bueno, ba, Loli, mila esker. eskerrik asko zuri. Bai, Mila oparia esker. izan da guretzat aurten zu gurekin Bai, izatea, horixe. Loli. Ba, niretzat ere bai, Asko ikasi dugu Egia da zurekin. gustura egondu Uda naiz. onona pasa. Eta Eskerrik asko. eskerrik asko zuri.